benetan ba izugarrizko posa dut hemen egotearekin, benetan egun handia da Donostian, batez ere partaidetza agerian agertzen delako, oso herrikoia da jaia eta gozatzera etorri naiz. Alde batetik posa, beste alde batetik tristezia ere, herri honetan bizi ditugun momentuak ez dira gozuak, baina nik uste dut bizi posari esker kapaz izango garela herri honi ematen erantzun orokorra, ba, dauden arazoi erantzun bat emateko. Eskerrik asko.